Beste kontu gira jarriko gara. Izan ere, nik uste du zientzialariei guztiei galdera bat egiten diegula garaiotan. Zientzialariak, por cierto, agian denbora askoan erdia ahaztuta egon diren horiek, eta azkenengo 15 egunean denon nagotan dabiltzenak, eta orain ari gara konturatzen, beste hainbat sektore bezalaxe, ze beharrezkoak den eurek egiten duten lana. Nola egin aurre koronavirusari? Hori da galdera nagusitakoa egiten dieguna, virusak munduan 19.600 hildakotik gora utzi dituen honetan. Daukagunarekin egin behar zaio aurre, eta guk ze baliabide dauzkagun, jakin nahi genuke batetik, baina zertara iritsi gaitezken ere, ikerketaren bidez, ze baliabide izatera iritsi gaitezken ere, ulertu nahi genuke. Arkaitz Karrazeorekin, Zik bioguneko ikerlaria da bera. Karrazeo jauna, egunon. Egunon. Une honetan ze tresna dauzkate medikuek aurre egiteko virus honi? Bueno, erabiltzen nahi dira eskutan dituzten tresna guztiak. Ez genuke imaginatuko zenolako abiadurarekin garatu diren bai teknika diagnostikoak, tratamenduak, bakunen garapenaren abiadura, guztia dago euneko eunean martxan honi aurrera egiteko. Pentsatu behar dugu, orain dela 3 hilabeteko gaixotasun bat dela, eta 3 hilabetetan eduki dugun abiadura, erritmoa eta aurrerapena itzela izan da. Ez da nahikoa, azkenean hemen egunez egun galtzen ditugu gaixoak koronavirusen aurrean, baina behintzat abiadura honean eta komunikazio oso zabalarekin mugitzen ari da eremu. Eta helburu nagusia zein da? Txerto bat lortzea azkenean, ala farmakoei ere begiratu bertzaile? Bai, hemen begiratu behar dugu epe motzera eta epe luzera. Epe motzean helburua zen diagnostiko on bat eukitea, lehenengo eta behin 2 diagnostiko mota daude gaur egun, guztiok entzun du berritan, diagnostiko klasikoa, hau da, virusa detektatzeko kapasa dena, hori da hasieratik martxan jarri zena, eta azkenengo asteotan test rapido edo test azkarra hau, eta honek egiten duena da gure gorputzaren erantzuna virusaren aurrean begiratu, eta hau era azkarrago baten egin daiteke. Epe motzean diagnostikoa izango litzateke eta tratamendu azkarra. Orduan, virusa daukaten gaixoak tratamendu azkarra behar dute, haien sintomak kudeatzeko, eta ere virusaren karga gure gorputzean jeisteko. Orduan, horretan dabiltzate entzegu klinikoak egiten eta farmako ezberdinen kombinazioa frogatzen. Hemen saiatzen gara batez ere farmakoen reposizioan, hau da, beste gauza batzuetarako erabiltzen dien medikamentuekin kombinazioan koronavirusa den sintomak edo bere karga birala tratatzeko. Epe luzean, bakuna. Gripean bezala, funtsezkoa da gure gorputzari irakastea nolakoa den virusa, eta hori irakatziz, virusaren aurrean gaudenean, virusarekin kontaktuan gaudenean, ez dago infekzio eta gaixotasunik, ze gure defentsa sistemak aurre egiten dio lehenengo momentu. Arrakastaz galdetu nahi nizuke, epe laburrean arrakasta farmakoak, botikak beraz, tratamendua, eta epe luzean txertoa, baina bi ardatz hauek hartuta, epe motzeko eta luzekoa, arrakastaz ari dira, esan genezake, ari dira zientzialariak erronkoni aurre egiten? Bueno, egia esan, hau egunez egun aldatzen da, eta ikusten duguna da, txertoei dagokionez, badaudela hainbat entzegu kliniko martxan. Orduan, txertoak martxan jarri dira, baina kontutan izan behar dugu, hau epe luzeko helburu bat dela, ze txertoak martxan jartzeko eta populazioan zabaltu alizateko, kontrol oso zorrotza izan behar dugu, eta frogatu behar da, ez dela toksikoa, gure gorputzak benetan ikasten duela virusari aurre egiten, zenolako beste efektuak egon daitezken, eta normalean entzegu kliniko hauek eta frogapen hauek behar dute 18 bat hilabete. Seguruenik gaur egun koronavirusaren aurrean neurri hauek malgotu dira nolabait eta askartu dira, baina hala ere seguruenik datozen urtarotan ez dugu ikusiko txerto bat eta izango da datorren urtera begira izan dezakegun tresna bat. Baina malgutzeak esan nahi du segurtasuna ere galdu ingo dugula hortaz? Ez, saiatzen ari direna da neurriak begiratzen eta prioritate bat ezarri behar dute, azkenean da zein dan arrisku eta zein dan onura, eta hor
komunitate internazionalak nolabait adaptatu ditu neurriak bakunaren aprobazioaren biadura azkartzeko. Hori da, guk entzun dugun azkenengo berria honen inguru. Hor badago lehia baten modukoa, ez? Herrialden artean, Txina edo Europako herrialdeak, edo Ameriketako estatu batuak ere bai, nor lehenago bilatu txerto hori. Estandar guztiak, kontrol estandar guztiak nazioarteko herrialde guztietan berdinak dira, ala nonbait malguagoak izan ditezke eta horrek erraztu lezake, agian seguruagoa izan gabe txertoa lekuren batean beste batean baino lehenago aurkitzea. Nik ez naz aditua gai honetan eta galdetu dut aditua direnei eta esaten didatena da txerto bat azkenian kaleratzeko eta populazioan zabaltzeko neurriak oso zorrotzak diala eta ez dala honelako bypass bat emango txerto bat era azkarrago baten eta kontrol gutxiekin egiteko. Gertatzen dana hori bai, lehia bat dela eta estrategia ezberdinak daudela txerto bat egiteko. Estatu batuak jarraitzen nahi duen estrategia, Europa edo Txinarekin konparatuz ezberdina da, eta ikusiko dugu zer dan efikazago. Interesgarria da ere, orain, txerto mota berriak ere frogatzen ari direla, eta honek ere etorkizunerako aurrerapen garrantzitsu bat izango da. Testei buruz ere bukatzen jateko itzin nahi nuke Karrazio jauna, izan ere berriki jakin dugu, eta komunikabide batzuk badakarte gainera, Espainiar Estatuan erosi dituen test azkar horietako asko eta asko, Txinatik datozenak, uneko 80% sensibilitate bat espero zen, eta kalitatea ematen zuen emaitza horretan, ala espero zen, baina sensibilitate uneko 30 bueltakoak dituztela, orduan kezka eta zalantza sortzen da, zen neurritaraino balioko duen erosiren test hauek, baldin eta uneko 30% sensibilitatea baldin badaukate. Zer iritzea daukazuzuk? Test azkarrak eta test klasikoak haien onura eta haien limitazioak daukate. Test klasikoaren abantaila da virusa detektatzen duela, oso espezifikoa dela, sensibleagoa dela ere, baina bi gauza behar ditu. Behar du denbora gehiago, orduak eta ez minutua, eta behar ditu tresna bereziak eta pertsona nolabait entreinatuak test hori egin ahal izateko. Orduan, limitazio hori nolabait gainditzeko test azkarrak daude, hau virus askoren aurrean erabiltzen dira, orduan seguruenik hobetuko dira denborarekin, gai hau oso azkar mugitzen nahi da, baina test azkarrak egiten dutena da gure gorputzeko erantzuna virusaren aurrean, gure gorputzak sortzen dituen antigorputzak detektatzea. Ez du detektatzen virusa zuzenean. Orduan, kontutan hartu behar dugu, igual sensibilitatea bajuago izan daitekela, eta horren ez sensible izan da, horrek limitazioak ekarri daitekela. Baina ez da bata edo bestea. Da test azkarra erabilgarria izan daiteke, kalean, momentuan, test nolabaiteko, erradea esaten dugun kribado edo nolabait ikusteko nordan positibo argi bat, eta test klasikoa ospitaletan erabiltzen jarraituko da, ze hor diagnostikoa egiteko ezinbestekoa da. Orduan, hartu behar dugu, test bakoitzetik daukagun onura, eta biak kombinatu populazioara zabaltzeko eta ahalik eta jende gehiago diagnostikatu behar ahal izateko. Kontutan hartu behar dugu, gaur egun daukagun limitazio bat dela, guk daukagun kontagiatu zenbakia dela, guk egiten ditugun testen arabera. Orduan, gero eta test gehiago egin, adibidez Korean egin den bezala, gero eta test gehiago egin, gero eta irudi hobe bat izango dugu daukagun kutsatu mailari behiratuz. Alare, zientifikoki galdetu nahi dizuke, hau egia baldin bada, alegia erosi diren test azkar horiek sentsibilitatea uneko 30%koa bakarrik daukatela, zientifikoki horrekin jarraitzea, test azkar horiek egiten jarraitzea, hain fidagarritasun txikia baldin badukate, zentzuzkoa den ala ez, ala PCR deritzen proba horietara jo beharko genuken berehala, beste ez delako fidagarria. Zientifikoki uneko 30%ko sensibilitateak badauka fidagarritasunik? PCR-a ez da desagertuko, orain baino test azkar hobe bat badaukagu ere. PCR testa edo test klasikoa egingo da beti osasun zentrotan. Test azkarra, euneko 30%ko sensibilitatearekin, ez da ideala. Hori hobetu behar da dudabarik, orduan kontutan behar izango da
kontuan hartu behar izango dugu, zein kontestutan erabiltzen den test hori. Ze lortzen badozu, 3 kutsatutik bat detektatzea, baina alternatiba bada, bat bez ez detektatzea, igual hor erabilidea izango dituzte. Baina benetan diagnostiko bat egiteko sensibilitate altuago behar dozu. Orduan, birpentsatu behar izango dute, zein kontestutan aplikatu behar duten test askar hori daukan sensibilitatearekin. Eta, seguro, sistema hobeak erosi ateratzen diren eginen. Argi dago, hemen kontu alik eta informazio horik handiena izatea da, eta argi dagoelako, deklaratuta eta frogatuta dauzkagun positiboak baino askoz ere gehiago daudela gure kaleetan eta gure gizartean zabaldua dagoela. Arkaitz Carracedo, eskerrik asko, beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Carracedo jauna, bioguneko